Alemanetik etorri dien kasetari hauek makina erramintan arituak dien kasetariak die. Jakinda makina erraminta zein garrantzitsua den Alemanirako, Alemania da munduko bigarren makina erraminta esportatzailea eta hirugarren ekoizlea. Era berean gure kopetentzia bai. Etorri dira gehien bat ikusten ze produktu daukagu guk eta ikusten benetan parekatuak gaudela Alemaniakin. Gehien bat ikusi dute teknologia mailan antzerakoan gazela eta hori da interes gehiena sortu duena eurengan. Gure baliabide teknologikoak eta kalidade inguruko prozesu danak eta beti ere bai korporazioaren inguruko gaiak eta gure magnitudeak eta oso positiboak izan direla ikusi ditu gaien dago. Azkenean Alemaniako merkatu estrategikoa da eta guretzat oso esanguratsua da eurak guri ezagutzea eta ikustiena benetan balidabideak bat ditugula, eta hain gutxi izan da munduan bai kontrol numerikoak eta bai erreglak ikusten dituguna, benetan gertutik ikustia parez pare gure teknologia maila euren parekoa dela.